Bideo honetan ikusiko dugu nola kudeatu etiketak eta nola eman automatikoki etiketa bat mezu bati. Lehendik sortu ditugu bi etiketa, ikasle 01 eta ikasle 02. Ikusten duzuenez, hemen ondoan agertzen dira bakoitzari dagokion etiketa. Etiketa horien koloreak alda ditzakegu hobeto antolatzeko eta hobeto ikusteko. Adibidez hartzen badugu ikasle 01 etiketa eta 3 puntuetan sakatzen badugu, lehenengo aukera da etiketaren kolorea. Jarriko diogu kolore gorria hobeto desberdintzeko. Berdin egin dezakegu ikasle 02 etiketarekin. Kolorea aldatuko diogu eta jarriko diogu urdina. Mezu bati edo erabiltzaile bati bi etiketa jarri aldiogu. Suposatu ikasle 02 beste etiketa batekin nahi duzula etiketatu, aukeratu, sakatu etiketan, eta jarri ikasle 01 etiketa baitare. Aplikatu eta ikusten duzuenez agertzen dira bi etiketak, ikasle 01 eta ikasle 02. Etiketak ezabatu nahi baditugu, sakatuko dugu gehiago aukeran eta behan kudeatu etiketak aukeratuko dugu. Ikusten duzuenez hemen agertzen dira automatikoki dauden etiketak, baina gu sortutakoak hemen azpian daude. Ikasle 01 eta ikasle 02. Ezabatuko ditugu biak. Horretarako, eskuinera baldin bagoaz, kendu aukera daukagu. Ezabatu eta ikasle 02, kendu, ezabatu. Orain ikusiko dugu nola eman etiketa automatikoki mezu bati. Horretarako ezarpenetara joango gara. Ezarpenetan sakatuko dugu eta ezarpenak aukeratu. Hemen badaude etiketa, kontuak, kudeatzeko gauza batzuk ikusiko ditugu aurrerago, baina interesatzen zaiguna da hau, iragazkiak eta helbidea blokeatuak. Beitu hemen ere blokeatuak dituzue helbide batzuk edo. Iragazki bat sortuko dugu. Horretarako sortu iragazkia sakatuko dugu eta gauza batzuen arabera sortu alda iragazki bat. Gaiaren arabera, hartzailearen arabera, hitz batzuk baldin baditu mezuak, hitz batzuk baldin ez baditu, tamainaren arabera eta bar. Guri interesatzen zaiguna orain da igorlea. Eta jarriko dugu noren mezuak kudeatu nahi ditugun edo etiketatu nahi ditugu. Ikasle 01@begune01.net. Sortu iragazkia sakatuko dugu eta hemen baditugu aukera batzuk. Zer egin erabiltzaile horren mezuekin? Saltatu sarrera ontzia, markatu irakurriteko gisa, ezarri izarra zuzen edo aplikatu etiketa bat. Hori da egingo duguna, aplikatu etiketa bat. Ez dago etiketarik eginda, ezabatu ditugulako lehendik, eta orduan etiketa berria egingo dugu. Ikasle 01. Vale. Sortu. Sortuta dago etiketa, eta orain egin behar duguna da behan dagoen azkenengo aukeran aplikatu iragazkia bat datozen 3 elkarrizketei ere. Gogoratzen duzuenez, 3 mezu zeduen aurretik, jarriko diogo baita etiketaia. Aplikatuko diogo etiketa baitare 3 mezu horiei. Sortuko dugu iragazkia, eta hemen ja ikusten dugu ikasle 01 baten mezuak zuzen eta automatikoki etiketatu direla. Bueno, karagatzen ari da, luzatzen ari da pizka bat, ikusteko sarrera ontzia, baina sarrera ontzia sakatzen badugu, ikasle 01 mezuak badaukate automatikoki eginda bere etiketa. Eta hemendik aurrera, ikasle 01 mezu bat jasotzen dudanean, automatikoki etiketarekin agertuko da. Eta orduan, hemen izango ditut beti eskura bere etiketan ikasle horren mezuak. Berdin egin aldugu ikasle 02rekin edo nahi dugun, edo interesatzen zaigun erabiltzailearekin.